sope tra la a spalli e santi da te vesteri che fa la voglio noti vivora i ciascio povrea non tuo chi tu vea e sta di fuera voglio noti vivora i ciascio ai mura nati la tu dai spavarato Kansas City Urrea a la borda Almadia saldiaren truke, guazen etxera zeme, abeslariarekin, zaukati alagizon, eriotxatik, barrera irakuntzera. Diurekin Fidatu Brilloriaren itxileraz Jazankor Eta bertoko marinel Dorti lemeo Jatorrizkoa Baina nozitua Tapai eterra Erreminkor Moskor garri Eta ondar Asturiko izumaten muzu bat Onatukako irlarantz jortik izten dut bere kontariaren ezerleku behezira. Sinatu, bere iuariaren itxileraz, jazankor eta bertoko marinel, berazilean du jatorezkoa, baina zitua, tapai eterra. Erreminkor, mozkorgari eta ondar, asturiko gizon baten mozu bat, ondatutako eklat jortik itzen dut bere kontariaren zerleku ezian. Doraino doa Itzazabel toki tropikalean, hau ez da erreala. Ego arrauzan, aize gaiuz freskatzen mainontzian. Ziminoleak daude. Zapainerik ez, badao, lauren bakal. Ez erantzia hau hartetan, honen gaizto-gaiztoa izen daztana. Dolar, erakarkorrak, oberenak. Itzarate bukaezinean sartzen dena. Mila bederatzi deon, eta hogeita hamabosgarreneko bezalako inbat, neurrigabeko irabat dudezkatzen. Hau bai dela, arantza egiteko ingurua proposa, aspaldiko Humphrey.